Kaixo, itza plazaz plaza aurkezti nahiko genduke. Hilaren irutik, ustailaren irutik aurrera, etenik gabe emango dan egitasmo bat. Behar batetik sortzen dau, eta da plaza galduta daukeuleko, herritarrok, eta plazan nahi ditu berreskuratu, itzari lekua eman, itza ez dutenei lekua eman, eta beste begirada batez, begirada osoago batez, ikustea gure herri honek aurre egiten nahi den garai hauek. Hortitxe sortzen zaigu egitasmo hau. Honen ingurun, orain esango dugu ze asmo azkeun jendearentzako. Asmo piloa, baina guztia oso ardatz simple batetik abiatuta. Eta da, furgoneta bat, bi bafle, mezu potente bat eta gonbidapen bat. Eta baita ere, bururatzen zaion guztia bakoitzari izan daiteke oso erabilgarri, oso aprobetxagarri ekimen honen barruan. Hori da, benetan bilatzen duguna. Bai, egia esan, gonbidapena dijua jende guztiai bat itxeko mugimenduai eta bat itxeko nahi duen moduan herri dinamizazioai, ez? Azken baten guk sortzen dugu estenatoki bat, 21 egunean ziar Euskal Herriko 7 lurraldietan ziar ibiliko dana herri esanguratsuenetan paradak egiten goiz eta atzalde, eta azken baten ibilaldi horrek nahi duna sortu da hori ez, herrien astintze hori, jendian astintze hori, plazaratzia zentzurauta eta hitzik ematen zaien ahotsak eta informazioa, eta bistan deu, ustailak 24an Donostian izango da manifestaldia. Maiatzak 15 izan zen azkena Gasteizen 3.000-4.000 pertsona bildu ginana, oso esanguratsu izan zen, ospakizun handi bat izan zen, eta nahiko genukena da guzti honekin 3 aste hauek eta ondoren Donostiko manifestaldirare jendia etortzia humorez eta ospatzeko gogorrekin eta ia jendetsua izaten den berriz, ezta? Eta pixkat hori itza plazaz plaza eta karabana. Herriz herri, plazaz plaza. Eta irri-zirri. Irri-zirri, Euskal Herria. Eta zirri-zirri. Eta zirri-zirri. Itza plazara. Itza plazara. Ongi etorri da noi. Ya, es que os habéis quedado en algún semáforo por atrás. Vamos a... ¿Dónde estás? ¿Detrás de la furgo? Hau izan zen plazaz plazaren aurkezpena, 2021 urtean, ekainean. Udara horretan zentsura dela eta arazo asko izan zituzten informazio hau zabaltzeko, sare sozialetan, YouTubeen edo Vimeo plataforman. Jadanik 3 urte pasa dira, 3 urte luze, eta lortu dugu material asko biltzea. Plazazko bideo eta irudi asko berreskuratu ditugu. Material guztia aztertu ondoren, Joseba, Pako eta Idoiari deitu eta hau da emaitza. Guri hitzeitea debekatu ziguten erakundeek toki publikoetan. Orduan, erabaki genuen kaleratea behar ginela. Eta hasi ginen Idoiatea bio pentsatzen kamioi batekin nola egin zitekeen hori, eskeneko kamioirik, Pakok furgoneta zeugan, eta hasi ginen islariak bilatuz, eta plazaz plaza Euskal Herri osoan hitza ematen, hitz egitea debekatua zuten hainbeste espezialistari. Hori ezin zen. Ikusi, gezur bat zebilen, haidin. Eta orduan gezur horren ezautu ginen jende gehiago, eta ikusi genuen, gau ingo genik, guk 3 dakegunekin, eta beste batzuk laguntzaile genituela, eta atzetik dana zuzentzen,
Eta esan ginean, venga, eningo dio. Jendeak emango jo hitza, nun da plazan, plazida eta debekauta. Hoxe zen, Bai, eta debeku horrek gainak hartzezun, oso jende gutxiak hartzezula hitza. Orduan batzuk oso errepikakorrak aiginan bihurtzen, esnatu nahian zerbait jendiangan, gertatzen zainen inguruan, zerbait esnatzen zen, ze paralisi baten ginen. Bai, jendia oso beldurtuta zeon, batiz bat etxian sartu da bere zirkuluan, semaforo gorriak, PCR-iak, ezin da mugitu, ezin da atea, eta guk eutsi genion, giza eskubideen artean dakaula posibilitatea informatzeko eta jendia elkartzeko, eta horrek baimendu zigun, Euskal Herrian zehar ibiltzia, legalki, furgoneta batekin, eta 21 egunean, goiz eta arratsalde hitzaldik egin manez, 52 hitzaldin genitun, eta izan zen bultzada bat, ordurako baia jendiak kontzientzia zeukana, baina indikan mikroa hartzeko keskakin zegona, benga, eskua eman, eta plazan jartzeko, eta horrekin aberastasun hori sortzeko, eta... Bideotxo txiki bat prestatu dut, zuentzat. Guazen ikustera, ze irudi hauek ez dira inoiz ikusi, inun. Eta lehenengo aldiz ikusiko ditugu. Guazen barrua. Venga, ba. Ui. Ez dutzek ze imagen dute? Ez. Nik ikusi. Grabatu nahi dizuet zuei hau ikusten. Bai, horretik hau. YouTubeen ez dituzu ikusi bideo reaction. Ona hori. Vais a hacer un video reaction aquí a lo Rubius eta guzti hauek youtuberrak. Ona. Ai. Venga, ahí da. Campeón. Karen martxan, esan bota. Bota bertu. Bueno. Ni antijubileta. Guapo. El punto fuerte es recuperar un uso constante y preventivo de la mascarilla en todas las interacciones sociales que realizamos fuera de nuestro núcleo de convivencia. Hitz egin dezakegu, bai? Hau jauna, nik dakit, bezarkatzen egon zena funeral baten jendea, lasaitasun askoz, eta baita familiko, ospakizun nahiko masiua ospatuzuna toki pribatu baten inolako neurririk hartu gabe. Bai, agertu zen, ez gainera, PNV-ko zea bat, batzoki batean eta irudiak hori izan zen... Maskarilla eskatzen eta deno barruan, maskarilla gabe, festa bat... Fundación Sabino Arana izan zen hori, izan zen beste bat, berandu xeago. Agertu zirena... Esaten, las medidas... ¿Para quién son las medidas? Galdetu zioten, balkoi batetik. Para vosotros, erantzun zian. Bai, Zerotariko batek. Plazatxo batian hola bai. Pero si miran a la mesa de dentro, Sí. que tiene un montón de aguas y de historias, haya habido algún evento cuando están prohibidos. Vaya, pues parece ser que la Fundación Sabino Arana no tiene COVID. Con la mesita ahí bien preparada para todos los invitados. Bueno, seguro que son todos convivientes. Seguro que ya se han vacunado todos. ¿Y las distancias de seguridad para qué, ¿Llaman a Arsena? Llama. Aizue, segurtasun arauak norentzakoak dira? Guretzako bakarrik. Segurtasun arauak norentzakoak dira? Eta zuek zer egiten duzunan barruan? Eta zuekan barruan zer? 4 pertsona baino gehiagorik ez, Bai, PNV izan ezik. Bai, denok horiek... EAJkoak dira. Orduan, berdin da, no? Segurtasun larrian. Bueno, eman, space bat. Banua. Txertaketa
txertaketa. Pues Hugo Mayor, profesor e investigador de Iker Basque de la Universidad del País Vasco, muchísimas gracias por atendernos. Un saludo. Hace falta transmitir en los riesgos que hay, las consecuencias que tiene, sin exagerar. No hace falta exagerar, simplemente describiendo cuál es la realidad, ¿no? Que de cada 1000 personas que se contagian, 10 van a morir. Entonces, cada día que tenemos cientos de contagiados, sabemos que eso va a tener unas consecuencias aquí a unas semanas. En una reunión familiar de 14 personas... Hau ikusterakoan, datorkit oso argi, guztia honen alde politikoa, da hor, Otegi jauna izan zen klabe, guztiz, eta gero alde zientifikoa. Eta hor baita, Hugoren rola, debatean hartu zuen parte den debate zientifikoan, Jonander Etxebarriarekin. Alde bi horiek, komunikatiboarekin batera, dira giltza. Baina orduan esatezian aztakeriak, Claro, Amar hilko dira. Eozer esatezen da, ez zegoen erantzuterik. Espresoiki izan ziguten erakunde publikoetan ez dela onartuko, ofizialista esten inolako ikuspegirik. Literalki Gipuzkoako uste dut 2 herritan esan zigutela. Baina nik usteet hau dela konturatzeko gezurrak handiak dira eta arlo ezberdinetan. Baina txertua bezalako gai bat medikuntzaren barruan eta gizartea moldeatzeko eje bezala, txertua, ze indar eta ze tamaina arte zentsuratzen dan, desprestigiatzen dan, nola ezabatzen dian proba guztiak hori aurre emateko. Osea, da gai bat oso latza, ez dela oaingua, aspalditik datorrena, eta hori da, esan behar da, 1000 hilko diala, presio horren pian, zu eta zure seme-alabak eta zure gurasuak eta denak txertatzeko. Eta eguneko 70 kontagiatu bat dela leku itxi batean, kutsatu bat badago. Karo, lotze dituzu bidatu horiek, eta kriston paranoia, paranoia. Asuntua da, gaur egun, lehen ozan gertatzen ari zan, eta orduan balantza bat eitia zailagoa bezala, oain denbora pasada. Denbora pasata gero, zenbat izan geha kutsatuak. Bai. Con COVID contagiaría en 3 horas al 77% de los asistentes. En 3 horas. Esos, a toda leche. El 0,1% va a morir. Akordatzen? Es el 1%. Bi, altabozekin eta mikro batekin, paseatuko da Euskal Herri osotik zehar, hitza emanez, galerazitako, zensuratutako eta baztertutako perspektibei. Deno Gasteiz Zapatur. El día 3 nos vemos en Vitoria todos juntos. Zarrabentan, Madri. Gasteizen ikusten gara. Kartela izugarri bolilla. Oso bolilla. Entre Gerarrek, hasi zuen, eta gero... Gasteizen, hau Gasteizen jardinetan. Gasteizen, bai. Baitu papelekin hor. Hor ezagutu honik Aitor Unanue. Aha. Baitu Arturo Bineza. Luis de Miguel. Baitu, hau lehenengo osasun langileen topaketa Urduña, jo... Silvano. Arriaga. Arriaga, saioa. Inbadituak izan aurretik. Ustu galetan. Pauso bat. Hor, Arriagan ze pasatu zen? Arriagan pasatu zen mundiala. Gu geunden, Asier, Gasteiztarra zegoen, fitoterapiari buruzko hitzaldi bat ematen, plazaren barruan, eta errepente, hurbildu zitzaidan korreoko kazetari bat, galdetuz ia guk ginen Galizian hil omen zuten, hil omen zuten homoseksual bat eta bar, da horren inguruko protesta bat zegoela deitua Arriagan,
Eta, bueno, esan nien, guk ez dago aurrun berririk, guk ez dago horrekin zaikusirik, guk beste ekin baten gaude, eta bar geratu zen. Eta hala, agertzen da, purkan, agertzen da jendea, gero eta jende gehiago, guarrituta, ze arrakasta, inoiz ez lago, arrakasta. Eta errepente, hurbiltzen dira, euretariko, 2.000-tik gora pertsona, ez da gindik, 2.500, 3.000 zenbat izango ziren. Dena, bete zuten, bete topera. Eta, hurbiltzen dira, eta hasten dira batzuk, nik ezagutzen ditunak, Bilboko, mundu pizkatolan alternatiboko jende bat, zanez, gu handik kanpo inberginela, fuera de aquí, porque aquí estamos celebrando, estamos protestando por la muerte, por el asesinato de un homosexual en Galicia y tal. Esan genien, guk eskenekin hortaz ezer, eta, prez geundela, mikroak konpartitzeko eta esateko zutena eta hortan. Eta eurek oso azerre, ez iguten usten ez da hurbiltzen ere. Fuera de aquí, sin mascarilla no, sin mascarilla fuera, no te llevas mascarilla y tal. De hierbitas ya hablaréis otro día. Así iguten, literalki. Y bueno, pues el micrófono está aquí para todo aquel o aquella que quiera exponer, incluso el caso que yo personalmente no conozco qué ha ocurrido porque estoy totalmente desconectado de los medios, totalmente. Entonces agradecería que alguien nos explicara y será, pues la verdad es que un gusto compartirlo. Es una concentración, han matado a un chaval, por favor, por homofobia, no voy a ir. Deja el micrófono y pasemos los... Esto es una reivindicación, no es un cachondeo, ¿vale? Ya hay debate. Ya está, es que no hay debate. No hay debate. No, que no queremos la oportunidad, queremos la calle. Queremos estar concentrados. Bueno, muchas gracias a los que habéis venido y habéis compartido lo que estaba programado. Hay algo nuevo y parece ser que, bueno, lo quieren hacer así, alguna gente lo respetamos Tenéis todo el derecho del mundo porque lo habíais pedido antes, pero lo que ha ocurrido es terriblemente grave. Han matado a golpes a un chico por ser homosexual. Entonces, la gravedad de los hechos, no, estoy hablando a ti y a la organización, os respeto mucho, pero aquí ha ocurrido una cosa muchísimo más grave. Y entonces, pues, nada, gracias a todos, de verdad. Pago da bi hurbiltze ginen. ¡Ponte la mascarilla! ¡Ponte la mascarilla! Diar bat edo, ezin dio. Hau ez, itxiteko aukeri maninen duen, baina etzin gai itxiteko, eta esan duen, baina guk hartutak euleku hau eta guiteko. Zui baldak ez zuen, baina tarte hortan hori ez, kamara, telebistako kamarak eta danak antxik gure ingurun. Nola gertu? Nola lortzen du, Guk baina arazu eduki, furgoneta sartzeko harriagan, porque polizia municipalak ez zuten usten, eta hau eberit denan, baimenik gabe. Olako multotxo. Ordua zu ezen hartuta, orduan, baimena esker. Baina ikusten da, mugimendu soziala nola dauduen baimenduta eta nola ez. Hori jendeak... Prentza, hori da. Hori jendeak ez du asko ikusten, ez? Nola, bueno, nola bultzatzeian zenbait gauza eta nola oztopatzen dian beste batzuk, baina dalako programa politikoan parte. Eta ez zuten ikusten genuen alde hori, ez? Nola, haiek izalde ikusten ze gertatzen nahi dan, haizan gertatzen. Ja urte bete lehenago. Residentzietan zarrakin, ze laguntze ontzan jendekin, ze gezurrekin, jende pilo bat hiltzan. Hiltzan, bai.
Eta hori ikusten genuen guk, etzala gure gizartik gai ikusteko gozoetek. Eta gure agintaiek hori dana... Eta oso simbolikoa, guk eukita mikrua eta esatia. Itxiniko, Bueno, gertaera honekin bali mazatozte, nahi bali mazute, erabilizue gure infrastruktura eta aldarrikatu behar dezueten horrei eman ahotsa, porque gure funtzio bazan, ahotsa ematia. Edonori, plazetan edonori, plazak zergaitik hartu zian. Badialako leku zabalak, eztabaida zabalak egon laizkenak, eta justu hori nahi bultatzak genuen, ez genuen nahi ideia berdineko jendia, baizik eta aberastasuna. Eta bereien erantzuna esatia, ezetz, ez? Alde hemendik, gu. Eta orduan No hay libertad sin información. Y hoy aquí se va a dar información y se va a dar arte de la mano de Nicole Galardi y el doctor Silvano Baztan. Denok plazara, plaza ekimenaren barruan. Eurentzako gu ginen arrisku publiko bat, nabarmen, haitik esate ziguten, fuera de aquí, que no lleváis mascarilla, fuera de aquí sobráis, esto es para nosotros. Gutzako, gurentzako ginen arrisku publiko bat, osasun arrisku bat, eta gainera ginen oso konnotazio bortitzeko kolektibo bat. Baztertu beharrekoa, nabarmen agertzen zen hori. Eta, kuriosoa zen zela, eurek salatu nahirik bazterkeria eta bortizkeria, zein modu bortitzean eta bazterkeria sokatu zuten, nahiz eta guk eskaini, eta gaina eskaintzen ziguten, edo agintza ziguten kalera, handik aldikia. Guk aldei egingo. Geratuko hementxe, geratu ginen amaitu arte. Eta amaieran, ez lehenago, eurek alde zutenean, eu deitu nuen municipaletara eta ertzainetara, ez batzuek ez besteek ezekiten ezer, ertzakari hortaz desanien, oye, ¿os imagináis a la contra? Que de repente aquí hay una convocatoria como esta y vengamos nosotros con 3.000 personas a ocupar la plaza. Y digo, pero no teníamos ni idea y tal, claro. Horre ikusten da nola, mugimendu alternatiboa dagoen konturatu gabe ofizialismoak eta eliteek erabilia eran interesetarako. Eta hori salatzen duena bihurtzen da gu bezala proskripto bat. Eta horren ondorioz guk atera ginen plazaz plaza eta jaso genuen tratu hori ofizialisten aldetik eta baita mugimendu alternatiboen aldetik. Esan gabe nortzuk eta kontua da nahiko zabalgarria beste erakunde eta kolektibo askorako. Zandi kanpora. Jarri du. Txopela. La verdad es que es un honor pertenecer a la inmensa minoría. Sí, izugarrizko lana egin zuen Alfonso. Alfonso Longo, bai. Izugarria, kriston prezio ordainduz gainera. Bai. Gernikan. Gernikako batukada. Nahi zutenean gelditu eta horretako dago. Zerbait geure aldetikan bultzatu genuna zen hitza, zabaltzia eta islariak egotia, eta baita ere adierazpena, ez? Adierazpena, musika, dantza, orduan gertura hauzian herri bateko besteko artistak eta musika gozatu genuen eta dantzatu genuen, garai horietan. Eta bizi poza ekarri berriz bihotzetara, porque hor egontzan, holako zapalkuntza bat, impulso naturalai, zergatik erantzuzete zuten olako modu bortitzian edo esestatzen zuten, informazio bezalako 3 ordutan elkartzen baldin magea, 137, 3 infektatuak izango dira eta infekzio horrek eriotzera eramango dula, portzentaia, oso marko beldurgarria zan. Uno Galdaka Ostarrok batu gara plazan, ez? Ja urtebete eta erdi daro plazatik kanpo, plaza lapurtu dozkuenetik gona, ostu gintuzten ikona, eta
Uztaileko 6 honetan, San Fermin bezperanetan, hemen batu gara, hori, ia barriro plaza hitza berbak, plazara ekarteko kapaz garen. Baito ez aixo, ez dirán que ahora cal esperar, y esperar besegun. Bueno, gracias. Hemos hecho lo que hemos podido. Dantzaldiarekin amaitzen genituela ekitaldi guztiak. Batiz bat arratzaldekoa, goizekoa oendikan eguna luzia zen. Arratzaldekoa zen. Arratzaldekoak bai. Eta jendea etortzen juntzan. Osea, igual hirugunea saltzen zen beste herri baten. Zeran bat ematzeko saltzen zen, eta bihurtu zen, gero... Topagune bat. Topagune bat, sortu zen, jendik bazik egin anuntzikun, ez txin asko, nire eskolarri, baina bai. Hanik, era hortan, geroa, kontazi, batek, ez? Nola? Ohartzen juntzan gezur guzti hauetaz, eta zintzun txan eraman garraile behantzat. Orduan, bere sendikuek eta handerrak eta honekin eta da, oso gaizki zegoela. Hartze zuten eroba bezala, zonez zer dugunek ez da. Eta kontatzen zen hori, bi urte behan dugu, ezautu du beha, esaten, erabakizula, bi egunerako edo banu, mendialdea o alarra aldea. Eta zeintzun, enterazan gu gebiltzela ez dakiz herritan, eta ebili izan goiz baten gurekin, ez? Eta zazula, hau egitek eta, hau egitek, ez? Orduan neurri bat zeuden, zea hori, ez? Katarsia edo... Bai, eten hori, ez? Osea, gu, daramandun dekendu mezu hori izan, beste mundua, reala. Osea, hau ez da benetazkoa, telebistatik eta idina. Eta orduan, hori nahi gendu nateatzen. Gero musikaletik ere, elkartzen ziren, justu, gaur egun dana dago antolauta. Osea, kulturale dago integrauta, dana da granja handi baten gaude. Bertsolintza, kultura, dantza, musika, dena. Orduan, hor kanpoa dauden benetako artistak, ez? Benetako artistak, ez dakit, itzenak esaten hasiko da, baina zenbait beti preseuden laguntzeko, ez? Eta beti girotzeko eta... Tuerkinari emanda, bizitza balora da. Que no quito bailar, solo eso faltaba. Danzatzen duen herria, bizitzen zailagoa da. Ya había una pandemia global, había misterio patriarcal. También tuyo estuvo macho por COVID. Los tierras de arriba han salvado al país. Y es que dancen por, jarraitu danzan. Que no nos quiten lo bailado. Eta hori, bakarrik egotearen sentsazioa jende askok agertu zigun. Herri nahiko txikitan, bakarrik zeudenaren sentsazioa. Eta hor, balio izan zigun, konturatzeko bakarrik ez geundela. Ez ginela asko, baina bakarrik ez geundela. Eta herri askotan iristeakon furgonan da,
norbait Bai. eskube jasota agertzen zan, ez? Osa, Ongi etorri amaten, politia zan. Hori benetan. Bai. Ederra. Bai. Venga. Ni etorri zait Zauzko plazan baitarean izan genuen gure anekdota. Segi. Bai. Ja, metafisika del kiteko, Pause. Hau ez dakizute, baina... Hau, metafisika... Grabatuta segondana. Bai. Zarautzea sartzen. Joseba hitz egiten munikatu. Zarautzea sartzen bai, interesgarria izan zen bai. Bai, Zarauzko batal potola dago. Eguno bai. Bai. Beira, hemen, karabanan gabiltza Euskal Herrian zehar, furgoneta batekin eta arazoak ditula ematen du Zarautzen geure ekitaldia ikeko azan, ez dakit ze arazo gertatzen den. Zer martxan gabiltza, baina bertonko jendea diozku nola gugu daukaua, notifikauta bai bideo osoa gai basabako itzeko. Hemen bideoan ez da ikusten, baina Lander jarrizun kamera grabatzen, hau jakin gabe. Bai. Eta aurrerago, Joseba behiratzen gola, eta esan, grabatzen alago hau, ze hosti eta... Bai, gogoratzen dut. Hau dena da kamera okulta bat. Gogoratzen dut. Beti ere... Ez, kamerari. Grabatzen ari ez ez. Dekretuak eketxe zuten bezala. Ezer jakin gabe giren utxe duen. Berrota, 15. artikuloa eginko ez. Osa, inoiz ez dezut ikusi, ez duen eta ez ino. Da kamera okulta bat hor. Dena grabatuzun eskutuan hor, jarrizun kamera martxan. Bere estiloan. Eta oso dena grabatuzun, oso ondo dago. Eman. Oso, adierazgarria da gainera. Ekintzatxoa, inorbaka infrastruktura ez du erabiliko. Eta antza. Baina manifestazio eskubidea eta mobilizazio eskubidea ez dago alkatearen. Hori da. Esaten nahi nezena da, mobilizazio eskubidea edo labaitik kalean egoteko eskubidea ezin da alkate baten esku egon, ze azken baten ertzainak beti notifikazioaren aurrean ez dio ez da erantzun ere. Genukan arazoa alkatearen jarrerarekin. Zarauzko alkateak ez zuen inondik inora utzi nahi guk plazan zer egiten. Eta jo genuen, ertzainen gana, ertzainek nolabait sarritan izan ziren gure eskubidearen berme, zan behar da. Beste asko sarritan kritikatu ditugu moduan. Kasu honetan, eurek izan ziren gure berme iturria, alkatea esate baterako, alde batera utziz, eta guk Zarautzen egin genuena egiteko aukera izan genezan. Bermea zan, ze ertzainek ondo zekiten gu mugitzen eginean ari hortan, gure eskubideetan eginela. Hori da. Gu eginean guk notifikatu genuen mobilizazio bezala, giza eskubideetan dagolako informatzeko eta elkartzeko eskubide bat dela eskubide oinarrizkoa. Hori ezin du momentuko egoera batek aldatu. Eta estado excepción edo horrelako diktadura batean izango du. Baina bestela eskubidea dakauta, hori jendiak herritarrak jakin behar du. Guk eskubidea dazkau. Naiz da egoera aldakorrak izan, eskubidea dazkauta. Guk eskubide horri heldu genionez, ertzainari informatzen, ertzainek badakite guri bai edo bai, ez da baimena eman behar digutela, baizik eta utzi egin behar digutela egiten. Guk ez dugu behaien behar. Utzi baino gehiago, ezin dizute dela, ez esan. Ez da baimenik eskatzen. Egiten da notifikatu. Hau jendeak ez daki. Hori da. Eta hemendik kanpo gutxeo. Estatuan zehar, hainbeste jendeek, argiurik, galdetu digu, baina, ¿cómo hacéis eso? Fácil, notifikatu eta egin. Jendeak ez daki. Oinarrizko eskubide bat eskatzen degulako, mobilizazio baten izenean. Dago tope bat ez, 20 pertsonen... 20 pertsona arte ez da, esan beharrik ere. 20 gorakoak egin behar da notifikatu. Eta jendeak hori ez daki. Zuk egiten dezu notifikatu. Hori esker, montatu zen duten, plazas. Hoi da, mobilizazio bezala. Guk mobilizazio bezala ingenun Hego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian, bai? Abixatu hemen ertzainari, foralei, eta iparraldean jendarmeriari, gero jakin genuen arauak desberdina ziala iparraldeanan auzapezak, udalak badauka olako
beste indar bat, baino auzapezekin zuzenian hitz eginez, ulertu zuten zertan eginean, eta ongi etorria eman zituzten herri ezberdinetan. Hori ere oso politi izan zen. Baina hemen hegoaldean, zuk iten dezuna da, abisua pasau ertzainetan. Eta horret zaude zai beraiek onartu, ez da erantzuna bai edo ez. Ezin dute ezetza eman. Ez, zuk abisatu eten dezu, zein dan zure zirkutua, ze egunetan, ze plazatan, nola izango da, zein dan zure infrastruktura, bale, jazta, badakite. Zu aurrea. Eta horretaz baliatuz, egin zinuten plazaz. Enteratzen junginituan, ez? Ze artikulo ez zuten aplikatzen, nahiz haitxau behaiek, berrota magosta ozentzan, baina hori indarrean jartzeko prozedura da berdu. Geu, enteratzen hasi genituan tonto horietaz. Eta ikusteko idunan aparrun, Guardia Zibilek askoz gehiago eta hobeto segitela kontu guzti horiek, hobeto jasoak ezitek ginela. Hemen ertzainek eta udaltzainek galduo, oso lotuta zede. Bereziki udaltzainek. Herriek, bereziki, txikiak ere, zestuko adibidez, ze jarrera agertu duten, da oso azpimarragarria. Erakundeek ze modutan jokatu duten, eta udaltzainek euren zerbitzura daudenez, ez bakarrik plazaz plaza, aparte ere, hainbeste aldiz, udaltzainek etor direnean gu kanporatzen, gu etxea bidaltzen, gogoan daukate Durangon adibidez, Durangon izan genane Seguridad Sozialen aurreko egonaldi hortan, Juan Carlosekin. Udaltzainek etorri gu botatzen da, ertzainek lagundu ziguten gure eskubidea bermatuz, eta gauza bera gertatu zen Donostian, izugarrizko beste gertakari potente batetan. Nola, azkenean, udaltzainek gu kotxean gindoazela iragartzen geure ekitaldia, etorri ziren udaltzainek altoa eman, multa ezarri, geldiarazi jakina, eta guk esan genienean ertzainei deituko geniela, eta ertzainek etortzeko zirenean, alde egin zuten, etorri ziren ertzainak, arrazoia eman ziduten, eta gainera, eskoltatu egin gintuzten, bide guztia. Hau plazaz plazatik kanpo izan zen, baina antzerako, plazaz plaza barruan, ez. Kanpo, beste kontzentrazio batian, Donostin azan. Oso interesgarria da, hor, ze modutan jokatzen duten, arauarekin da jendeak nola ez dakien, ez da poliziek euregaren. Nik hor ikusten den gauza bat, udalak eta udaltzainek aplikatu dituzte ja jendiangan zuzenian normatibak, ezta? Eta prohibizio horiek, ez? Orduan, behaiek oso ipurdi biztan gelditzen dira. Guztiz. Eta ertzainak beste leku baten daude, nun normatiba bat zehatzen dute, baina kasu hortan, etzan herritarrengana hain zuzena bezala. Herritarrengana zuzenki iristen zana, udalak eta hor baita ere deskolokatzen zian, partido batian da bestian eta gu oso alternatiboa gea, gu hauzgea, gu bestia gea, baina gero zertzan behai, ze suposatzezun gu bezalako mugimendu bat behaien herrira etortzia. Hor deskuadratzen zian ikaragarri. Hemen zautzen eginean, bira hori, errei ematen eginela eta prestatzen. Eta, claro, ez zuten usten, musika plaza, han musika plaza, edan geuken pinita, lekua, eta gertagoan, aparkaren nula, kale bat Euskaldeo, Elizeparin, eta jendean etortzen, eta orduan, baflea, montajetan egiteko, jende zaiz edoen jendea, eta behandu txikinituan, aldein zuten are enteran itonik gero, nire inguruko asko, behandu, eta baina, danan hartin ipinian, eta azkenin, beste kale mutur batetik udaltzainek begira, bere erreien, hola... Etorri inzien bi, da eno jonitzen ere gana berbut hitz egiten. Aberba, zen ematetzako? Jarritu. Hoi arte gaina ez da zetan notifikaturik ere? Herri barruan iteko ez dakizu. Musika tresna bat kalean joteko, argentean baimena behar da. Ulertu behar da, zeli zubia zauztarra. Ez, jakina bez, zurekin ez doa kontua. Mila esker zuri, edo zin kasutan. Bekai, agor. Bete jaunak, erabakitzen du, bipolina jotzen den edo ez, zerauko.
Eta alkate jaunak espadu nahi, bibolin hori ez da jotzen. Y le tocas el vibolín a otro. Es bueno. Este alcalde es muy bueno. ¿Qué? ¿No es muy bueno este alcalde? Grande diskutatzen ari da. Es muy bueno. Nik horrenekin grabatzen zuen, claro. Claro. Viva la democracia. Viva. Oja. Kuadrilla bat. Baina, Euskal Herriko barrenagoaz, lehen izan ziren bezala, gaur egun ere. Lehen gurdiarekin eta nahi. Hori da, lehen gurtitan ez izan Furgoneta egin. Gurtitan, Errobera jarri behar dira, errobera. Errobera gabere bidiko ituan, Egoa jartzeko behar zen ebalego, egoak. Da ekitxo. Bueno, betxet, Zue bolilla. harriko duna deko molia. Oie, eta humore hona, Hori, Arratzaldeko zazpiretan, musika plazan, Mari Carmen Barrenetxearen hitzaldia. Barrenetxe? Bizarte matrimoniala. Ginen almatzen Zema madultan dekenien nik, Mari Carmen. Bueno, oinez... Ez que danan izena ikusti dezaik, ikusi bat atzalen bestia, hau, oin izan berdik, oin gero zen berdik. Hau xeda, zara eusko... Bino, dana zeu gara betea. Claro. Beto, montajia. Tita, De repente montatzen guk estenatu gila. Zer baimen? Udatzainak izatebe ez daula baimenik. Vale? Orduan, Vale. Zingo deu, gauzi gamendazkeu, gauzi eukitxe dute izango aniken... Eta hoz txikila eta mikroak egin dezakeu, bai? Aite, bai, baina nesu denet... Bai, ez bali nagabe. Euki, gauzi eukitxe bat geule. Vale. Zuezen gozu orduan Ikuste fumaitu, gestionazio fumaitu anzuntuek. Vale. Itxita zin, nausilekin izango nekin. Ertzainek daitu dira azkenian zauzko municipalei? Behaiek ez debela ertzainekin izitu. Hombre, ari zauzko ertzainetik? Bueno, izan debena den, izin berdebela bere nausilekin. Momentu entzat, zindan arduradune, arekin, eta esango dela. Bueno, ego, esan? Bai. Gu gurea, ez da hori de politia da, ez? Gertaera zian bidian ez da dize, eta gu gurea. Gu gurea. Oso surrealista. Ze resulta gaur goizean, ertzainak Tolosan esan diote gutariko bati, ezin duela inolako alkatek ez inork debekatu ez gutxea horik ere. Hemen iragarritak nekoana, notifikatu da dela 2-3 aste gutxinez, ertzaintzai. Eta, bueno, kontua da, alkateak antza, edo udaltzaino bintzat, alkatearen aginduz, ez omen dute onartzen, hemen zer egiterik. Zer egin behar dugu? Ez dugu, inorro hil behar. Guk egingo dauna da izlari bati, megafonia jarri, hitzaldi bat eman desan. Oin gaude bai. Gure, ire. Ondo. Diguten azkenik baimena edo ez, eta kontua da. Txaleino gantzete. Bai, barik aso gutxe izan batzuteke, nik ulertzen duan zentzuan. Baina hoxe da, egoeran, barru. Landaze, ikusi barri. Ala. Nor hilda, Euskal Herria. Zea makilo eta nola genukan tolduan zako, Jo, eske zeon dana pentsauta, Dana pentsauta. Pentsauta eta alamoz egin da. Pentsauta. Horrek gainezikak irantzia hola eta gero za. Kristona. Pakoren, esmakizuna zen. Porque, kontutan hartu behar da, ideia sortu zanetikan, 3 aste edo pasau zion eta dabila inginen, Hau etzan izan, Kristo, deliberazioa. Ingo deu, noiz ingo deu, nundi jungo geha. Notifikauko dut, 3 astetan kalian ginen. Sanitario deitzen zaion honek, baina asko eta asko behaz geha 3.000 eta 4.000, milaka milioi geha. Mundu guztian, eta tartean zientzilari, mediku, biologo, epidemiologo, eta abokatu, tribunala, la inmensa minoría. Eta esaten alarma sanitarioa ez dala legala. BBVA horro patrocinadore. Neurriak ez dira legalak, eta ez dira legalak ez dare txerto eta inungo, olako instrumentalik. Hortaz, bada garaia, elkartu, iritzi ezberdinak konpartitu,
Ze kezkagarria ez da desberdin pentsatzia, kezkagarria da denok igual pentsatzia. Hori bai dala kezkagarria. Nola pentsatu dezakeu berdin? Egoera aldrebes ondan. Egoera aldrebes. Orduan, zein da oinarria errespetua, elkar entzutia, desobedientzi zibilan momentua dela, intsumisio momentua dela, eta berreskuratu beharko genukela espiritu kritiko hori, ez dakitela Euskal Herrian ze momentutan eta nun galdu dun, baina ez da posible, gertatzen nahi dena aurrian, ez eukitzia duda astaranik. 2 hours later. Ditu, akoratu naiz plaza hontan, turistak esate ziela. ¿Y esto lo haces todos los viernes? Ari pequeño, Paco. 3 hours later. Plaza guria. Eta Paco kioska igualta matea. Guazen kioska igualta bat ematea. Hori 2 hours later oso da. Hau, Tolosa esango nuke. Tolosa hori, ez. Bai, ezke Zarautzek topia... Bai, Tolosa izango. Bai, Tolosa da. Honen ideia, ez dakit fijatu zaten. Bilu ondo dago, etxuen, a ber? Egor pixkat. Ondo ikustea, ez da izan. Bai, volumen ez, joder, que volumen. Bueno, baina... Eskatasuna? Denbora guztin, leku guztitan dago fetxa eta lekua. Bai, kontura. Jendeak ikusteko plazaz plaza nola. Primeran. Egon bat, bestea leku bat. Ikaragarria inazuna. Ikaragarria. Aitor, ez dakat itzik eskertzeko ire ekimena. Hasi nintzen pilikat hori, egin behar nun motza eta pixkat ikusteko eta ez da, baina zin da, gero ikusi nun zaruzko hori. Altxor bat. Nun bideo hori eta. Dena grabatuta, zaruzko movida guztia. Eta zer dagoen? Zer dagoen hor? Dokumentalak hiru lau egiteko dago materiala. Ez hor bakarrik bizitzako grabaketa zu gehindakoetan. Eta bueno, orain bukara arte, herri guztiak pixkat ikusteko. Eta gertzen jende pilat, eta zur, esatez, atera dut, islariak baino gehiago, gesta birtilloa jendea dantza. Hona hori. Beste... Bai, beste tartekatzeko zerbait. Eta gai teknikoak eta ditugu, ez, jakin berdinak. Baina beste gauza da, ze herri mugimendu, nik hori bozatzea faltan, ostak eule herrikidetasun da mugimendu horren, beti... Falta dena. Falta zaiguna. Falta zaiguna. Hoxe jantzi gutek. Bitu, gauza bat, oentxe hola, zuzan dezuna herrikidetza eta hori, ni gauza bat, oso argi ikustetena zer ekintzun posible gu hirurok furgoneta batekin, 21 egunean 42 plazatatik ibiltzia, eta da konfiantza. Nik eta sentiuetena zuek nerekiko eta gu hiruron artean konfiantza elkarrekin hau gauzatzeko bakoitzak bere era dakala ikusita baita ere, baina baten da bestian moduak badakala lekua, eta batek eta bestiak hartuko gula errelegua uiteko besti egiteko, baina osatuko gehala, lagunduko gehala eta konfiantza daula. Eta konfiantza hori balin da, ezke oso handia da, ja bat relaja bitea gaina. Ez dauka izan behar modu batian, baizik eta izangoa. Bakoitzak dakiena egiten duenean, emanez, ez da ezer beste egin. Emateko gogoa, eta ematen dena hartzen, niretzako ezinbesteko baldintza. Zertaz dakit nik, eta nola osa dezaket hori beste batek dakinarekin. Zuek dakazuen doaia, da guztiz komplementarioa. Paketan uzten bagara. Arazo zein da eskala paketan uzten. Eta uste dugula denetaz dakigula, eta besteak ez dakila zertaz. Hor jarrera maila bat berdek. Nik uste duxe harrapa digutela gaina gaurko aurrerapen guzti hauekin, ze jarreratan dan benetako aurrera egitea, ez gizarti. Eta gure nik hori ikusinean, gu hirurok hau hasita bukatzeko gai gaitu. Konfiantza hori eduki, ez? Beste gauza askotan hori nik horretxekin botatzea, ez gure Euskal Herrian zer gertatzen dugu. Ez dakigulen maila hori benetan politikuk eta gilaritza ipintzitugunek, joatila, sistran ibiltzeko, esate baina nola izango paurtako.
Bestearentzako tokirik ez dago. Nik uste esango nukela, bakoitzak ez dunean bere heldutasunetik bere ardurak eta ikusten, beti eskian dago. Ze espero ditu gauzak bere eran izango jala da, ume txiki bat bezala, Pako, baino, Joseba, hau izan behar du, era hontan, ze ni ez naiz jabeitzen ere buruana, orduan, nondik nabil, errua bilatzen, eta tiratzen, eta tentsioa sortzen da. Eta alde hortatik oso harin ibili ginean guirurok, eta hori, benetan estimatzen dizuet, gaur bai hemen, ze izan zen bide bat ez erresa, 21 egunean oso intenso goizeko 7:00 gabeko ordu bita, ez egonaik etenik, eta goizean jaiki, eta beste 2 plaza zeuden iteko, eta beste 2 plaza, baina hor bazeon konfiantza bat gu gurea, gu hemen, guk hau intzer, eta resolbitzen zian gauzak, aurrea ikentzan, ni benetan oso pozik. Bereziki ere kasuan, ez emagarri plazaz plaza. Zegoen, etxe bat, eiken. Horretan. Seme bat, kotxea batzutan, ibiltza esena da bestatzutan ez. Baita. Orduan zen mundiala. Konsultak. Eta geneuzkan, nik bentsautan eugan, 4 plaza egunen. Hola hasi ginen. Idea hori zen. Ideia zen, goizian 2 plaza. Oain pentsatzia kristona, Mateu, Claro. Baina bai, lehenengo abia puntua zen, 2 plaza goizian, 2 plaza arratzaldian. Eta esan genuen, 3. hanka bat, zein da, Pako fenomenua da, eta Pakokin itzengo deuta. Pako izan genionean, Pako aterri zauzun hori lur hartu zuen da esan zen. Bi. Bat eta bat nahikoa izango eta. Eskerrak. Bai, bakoitza jarri zuen, bere zentzua. Guri izenoan, hau bixean elkargetu eginetan gu. Lau, maitxok esan da, bilkura batzuk egin berritu, eta egiten genituen bilkura batzuk bizket ikusteko zekarai bizi diren nolako gutala. Dan, ez, baita ere, nireke partida hartu zian. Orduan, esan da, orduan txe, 2 aste leno edo 2 aste tardio. Horrela, bai, hola iti badago hau. Horreman ginen duen, nik gaur ikusi nian iti holako zerbait. Eta gero lehentasunek beti markaute, ni behitxetu hortan nahiko, amendik martxa, pum. Errespetau, gure martxa etengabe. Bai, hor zuen eta ritmo hori, ez? Azpimarratzekoa, gu hiruron artean, ni nego ez dut, inoiz momentu baten ere nun sentitu izan desgaste minimorik geure arteko desadostasunengatik. Gero izan dira hor 1000 bat gora bera, 1000 bat. Ez que segun hundikan elkartzen den jendia, handikan errena. Hoi da. Baina, nik esan nahiko nuk ere bai sortze hortan, nola izan genuen Leire ofizinan apoio nik izatetena bezala gu hirurok erditzen, ginen, erditze lanetan, egunez egun, baina genukan hor beste pertsona bat, beste espazio baten emozionalki binkulatu gabe. Kontaktue, garek lantzen, pum, nun, zer. Eta badeu zehose gehiago, ez da Leire? Goxatu gaituzu. Leire da gure zutabe. Karabana dirdir hor dijoanean karreteran eta eguneroko 1000 abenturak kudeatzen dijoanean, kurba bat bestian ondoren, da repetsua batzutan gora eukitze ditugu, eta gero bairuri aldapa bera eta danetik eukitze dugu, Buf, hori izan honitzake, pelikula, sorta, trilogia batiteko mogukua. Eta Leire da gure zutabia, gure hanka. Hor dana komanduak ematen, jartzen guri gia eta estabilidadia. Bera, nik izaten dut, gu karabanan gaudena gehala, erditzen gauden amak, danok, atento, gure umia, nundikan daukan burua, eta kordoia, ez buelta bat, atea jok, bestia, gu gaude guztia hola, eta Leire da gure aita. Bere rola da antxe jarri eta zaindu guri. Eta bilotzez ezkerrik asko, porque oso parte da, ez dago errudeekin gure karabanan gainean hor, baina dago gurekin, gure bilotzian da gure oinarrian. Bueno, emozionauta nago, Hemen dikaneko nioke gonbidatu Tolosaldeko taldekideei, bai, pixka ekitaldia bukatzeko pentsatu dugu abesti bat eskaintzea,
eta venga, animatu! Gure txola zeinan, desegiten ez badugu, bertan galduko gara. Denbora badoa, nekea zaigu hasi, eskua zartatu zaizki, eta indarrak guzti. Usteatzen badago ere, karta bat du horrekin, berrizan aldaizte logikoa. Ikuntzako odortikan, baukanik emertikan, ikusiko bekloa. Eta gero nola herri egontzan jendia, atia zabaldu zizkiguna loiteko, jateko, herritara iristen ginean plazara gerturau eta infrastruktura montatzeko, eta hor saretu zen gure kontaktua eta gure kontaktuen bitartez Euskal Herri guztian lortu genuen nun loin, nun jan, nun, ez? Hortan milek gauzen bat dituen, Osea, ni lo egiten, horre, pare bat egunetan eginean, pankarta azpiletan, ebilan brugin lo, kampun. Saran edo. Saran, bai, iparraldi. Pankartapean. Leku bat zegoan, baina, bueno, batzuk gorzatu zaizte eta ni kanporen goia. Gero, bideok, pankarta ondile gainetik ipini. Pankartapean. Eta foan, bai, sakutan lo egiten kanpun da. Bai, gauza bat izan zen, oso interesgarria abia puntu bezala. Eta izan zen guia bizitzako plataformakin harremanian eta lanian, guk hau esan genuen, egingo genula geure ardurapian, eta kale balimazan geuk hartzen genula responsabilidadia, eta han plazetan poltsaba pasatzen genuen, kolaborazioa eskatzen, eta zerbait irabazten genuen bizitzara emango genula. Eta horrek sortu zuen olako mugimendu bat, ze ez gaude ohituta pertsona banakakoak ardura hartzeko bere lanena. Ordu normalian, hemendikan hartukot, eta ez palin mazat ondo ateatzen, hau ingoa kargu, eta ondo ateatzen balima, premio. Uste, gizarte honek akatzan duena hoxe dakela bat, ez? Giza banakako edo talde txikien, dinamika danak janda daude. Janda daude. Eta udaletxean, ez dakeu laguntza, gaztiotek, nola laguntza izerrena? Erkara udaletxe guztu aldenatzizun berdek. Alderantzitek bidetuena. Hortik guten bagea, beti morroi. Eta gure lanetan hori dek, nik ikusetan horri bueltin bat emaio, ordu naziko berriz ere herri mugimendua. Baina bestela herri mugimendu janda. Hori ikusi dugu. Eta ordu, venga, pasatea, hau da giltza, herri mugimendu bezala, izatia norbere buruan jabe. Eta zeuk erabakitzia nola, eta orduan zeuk neurriko gastuak ingo dituzu. Guk ja bilatzeako gastuak ingen ditun, baina konfiantza genuen jendia izkuzabala izango zala gu bezala eta jasoko genula eta izango zala. Eta konfiantza hortan batea ginen baita, Eta, azkenian gaina, ahal izan genuen, bizitza plataformari, laguntza ekonomiko bat daukau, jendia eskuzabala izan zen, usten genuen bezala. Hau izan zen Pakoren ekarpena. Guztiz, ados geunden, baina bururatu zitzen Pakori, eta zen gastuak geure kontu. Dirua aurreratu geuk. Etekinik bazegon bizitzari eureri planteatu ondoren, bat egite zuten, da euren izenean egitea nahi zuten, baina guk egingo genuen edozein kasutan. Bizitzakin, bizitza gabe, bizitzaren kontra, bizitzaren gainetik da azpitik. Eta oso eskuzabala izan zen jendea, diru nahiko jaso izan genuen, gero egon ziren tamalezko gertakari batzun ondoren, guri gutxitu egin zen, ze gastuak biderkatu ziren, eta azkenik atea ziren €4.000 edo horla bizitzarentzako eta bar.
Eta izan zen, eredugarria zentzu hortan, argi geneukalako ez ginela izango inorentzako kargarik, ez galera, diru galera iturririk. Bagenekin gainera, ez genuela galduko, baina galdu badenu, asumituko genuen geuk eta punto. Ez que, nahi hori oinarrizko irutzizatek, nahi baldin bada, eose gaitan aurreai. Ezin dek egin, norbaitek eman dago dirukin, gaztau eta ze ederri zen da afari hau. Ez, inberdi hau, afaitako egin, eta horren gona janatea. Nahi baldin bada aurrea jun. Guk horreetikan, egun horietan, toldaz pilan balimazan, edo hemen txepintxo balimazan, edo guk geure gastu horiek oso nertuak genituen, geure beharretako, osea, ze etzan gu ondo pasatzia, ondo pasatze genuen jende politiak elkartze ginalako, eta iten egin alako politia zalako, baino jakinean zertan eginean. Eta bestela, honlaike beste leku baten oso desberdina. Bakoitza espada eusten. Zer egin du beste batekin ustartuz? Sama. Hoi ez da ematea. Hoi da eskatzea. Are gehiago, ez eskatzea. Derrigortzea ematea. Orduan, hori oso argi genukan. Inoentzako sama ezin ginen izan. Izan zen, emate. Eta, galerei bat zegoen. Geuk jarriko ditugu. Ez dago galerei. Dakeun emango durako, orduan bazeke hau dakeuna. Osea, ez gaitu gazten... Zorretik ez gaitu gazten. Eta gizarte hau hortik. Zorretik abiatzen. Eta daun joera dana Euskal Herrien horrea eroitea. Orduan horrekin ezin diau nik izatean, mai azpilan bizi gaitu, beti izatetena, mai gainea jotzen egin. Bestela jaiko. Beti paga eskatzen bai oso aitatxo eta amatxoi zure kontuak egiteko. Konturatzen bazate, hori dago gertakari guzti honen sakonean. Sustraian dago Euskal gizartea desagertu dela guraso, toksiko eta borreroen menpe jarriz euren diru laguntzekin, funtzionario bezala, nik hori oso argi daukat, nola gaituzten harrapauta, subentzioekin, soldatekin, gero mehatxua dago bestalde, baina importantea baita hori erosketa, iskutuko erosketa hori, orduan jende dago menpe, eta ez da kontuatzen, orduan ez dago ekimenik, zertago. Babes ekonomikua, babes ekonomikoa benetako babesa izango bazan bezala. Onurak gehiago errezagotan biziek garaien. Osea, zegeu, bakotxek ordenagailu bat, telefono bat, liburu danak, euskal liburu, petetak izango zuten, hau, oindala 50 urte zen, danak ikusi nahi zuen egiteko euskeraz. Eta zeuen arteko osatzeko. Eta bideo, ze egiteko gehiagean. Nik hori, zerati, sartu gaitu garai errez baten, eta txoak egitetan biziaitu. Eldutasuna iritsi gabeko gizarte bat. Baina ez tekelako sakona, dana entretenitzeko, dana denbora betetzeko, espazio betetzeko, bete eiteik. Baina ez garai gorrak, jende gorra sortzen dik, jende gorrak garai lasaio sortzen dik, eta guk garai lasai bat bezala bizidea goen, eta goitik etorri zaiguk zapla. Oin morroe bihurtuko zate. Eta dana daukezu nien euskari gizartea bestizu balaioko, zuen gizarte osatzeko. Eta era baten oantxeko. Askatasunek ez dizu balaio, zeatik bildurrez bizitzea dara bizitzeko. Zen guztiek heldu. Oin funtzionau altzin montaje guzti honek, pandemien inguruko montaje honek, bertzin lurra presta hau posible iteko. Oin dela 50 urte, etorri, zeakin, pandemian konduakin, eta zer zango ziren gure guraso eta gure etxona monek. Nola? 10 urte lehenago, 10 zer zan, 2008 gaun zan, beti hondi beste. Osasun arluen, ikusi 80garren hamarkadan ez zeuden joerak hemen, higienismo dala, nik enau izen sekule oso era hortako. Zorrotza edo batzuk asko zartutu osasunin dabar, ez? Baina, bi ikuspegi guztiz kontrakunetan bizi gaitu, eta hemen bestean saldu dira goitiberaino eta sinismen faltsu batzuten oso inozo bizi jendea. Alde hortatik ere, nik lotura argia ikusten dut, lehen esan dagoarekin. Mugitzen gara erreferenteekiko. Guk ez dago momentu propiorik. Euskal Herrian oso argi ikusi da hori, nolabait gregarismo hori, ez? Hada, referenteak, hartzainak esaten duen, arti guztiak gara. Orduan, ze gertatu da espaldiko 50 urtetan? Gauz asko.
gero aipatuko dut zer ikusten ari garen, da ze aldatu dan hemen geure egia aurrean aspaldiko 50 urtetan. Baina aldatu den gauza bat da, lehen kontestatarioak ziren kolektibo guzti horiek, oain ikusten dut nik, nola hamarkadetan zehar ekarri gaituzten ona, eta hori ezten kasualidadez. Hor dago, esan duan, erantzun bortitza barru, ematetik apaltasunerako gutxiespen personal eta kolektibo horren eraginez, bihurtu gaituzte, guztiz, dependiente, ahul, txiki eta lukurrero esaten dena hemenez, eskuzabaltasunik ez dago, haunditasunik ez dago, ematerik ez dago, dena da exigentzia kejua, negarra eta bortizkeria. Ume bezala. Erakunde tratatzen gaituzte, ume bezala, dugu gerantzen dugu, ume bezala. Bai, eta gaina eroso ote dan ume izate hori. Aztaka aitatxok eta amatxok emango dit, eta nik ez pasait gustokoak jauko naiz, baina bueno, jarraitzen denik hemen dependentzi sistema hontan, eta ja sortu dut nire bizimodua, orduan soldata honen menpe eta bestiaren nire familia ateatzeko eta, ni hemen planto egiten dut. Alde hortan harrigarria izan da azken 4 urteetako esperientzia. Biztaratu egin du zegona. Ez zegoen inor, ez zegoen ezer. Ikusi nahi dunak, inoiz baino biztarago dauka. Baina itxu bihurtu da jendea, eta ikusteko aukeran ikusten danin, bere buru ikusten duni, zehose zalantzan jartzen, bildurre jartzen. Iztutu egiten da bai. Bildurtu egiten, orduan hori hor jakin, beti gure zeare bauan, nola iritsi ez, jendien gana. Osea, azkenin bizitzeko era, mundu ofiziala esango niki, mundu ofiziala bildurrezko bizimu bat dek, inok ez dinak bizitzei. Terrorezkoa esango niki. Terror, osea, bizitzei dek ikerrezko lana. Eta keska egin berriro. Osea, ikuskera bat euskaldunek etze dutena. Bortizkeria. Eta orduan, beste horrek indek galdutik galdiuta. Orduan, kanpotik etorritu zeak, gaundik jenadek sartu dituen arau guztiek, egurrez sartzeko, komunidades autonomas. Que bonito, ze polit, Eta hemen guek, dale. Label basko. Hori da label basko. El labi, sortu zemenak, ikusi zein dien gure Euskal Herriko askatasunen aldeko mugimenduen zedenak, eta askatasune, edo libre bizitzi hau alda, iten izaten hau alda. Ikusi zein zin, Ezkaderik? Nire gorputzean neuka egintzen dut. Bai, hori nenu gero. Esperimentu transgeniko madarikatu bat ziztatzeko, ez duk behar, ez da inolako errezetarik ere. Ikaragarria. Pero en mi cuerpo mando yo. Claro. Pero, eta horretzak izan dena nik telebizio ikusi ikusi, baina ikusi dutenak gero, ateatzena, hau esate zuzen da. Zer ez duten esan? Hor, telebiztakoa, justu izaten etortzen da, neuke telebizta ez dara guztien, baina jakinien telebizta zebilela hor egunero zenbatzen infektauak, hildakuak, zeak, semaforuak, guzti hori retransmititzen 24 ordutan nola zebilen, gero, ze zuku atea zioten lehenengo ondo prentzau, jende guztia sartzeko txertaketaren dinamika hortan, baina gero jendiak begiak zabaldu ditu ikusteko hain bortitza zan eta kontagiozua eta hilkortasun tasa eta guzti hori nola derrepente bukatu zan, Rusia sartu zanean eta bestia sartu zanean da. Osea, estenatoki bat hartu, xautu alduten guztia lortzeko, porque proiektua batz da, bai, mundu mailan, arlo ezberdinekin, eta orduan estenatoki hontan zer lortu dezakegu. Atea, xautu aldan guztia, eta ja ikusten denean jendiaren nola esatea, tendentziak eta ja horiek oso ondo estudiatu dauzke, hau ja pikuta dihua, jendia ja ez da bilkazu egiten. Bigarren kapitulu. Ukrania. Ukrania, Rusia. Eta hor jendia konturatu alda. Nola manejatzen duen ganaua, behaiek deitzen dioen bezala, ganaua. Ez da konturatu, erreferenteek hor ere, esan diotelako, Ukrainian zer gertatzen den.
Ez dute bilatu dena. informaziorik. Arere, Erreferenteek, Euskal arduratu Partidu dira, Politikoek, Espainiar Partidu Politikoek, jartzeko mugimendu alde, sozialek, kontra, zer esan laiken, zer ezin dan esan. Hori da, dena. horrekin konformatzen gara. Hori da arrazoa. Ba, bai. Venga, jarritu. Bukatzen dugu. Tolosa. Tolosatik. Hemen manifa sartu zen. Hau zea, Iñakin etxian. Bai. Bez? Ze ondo zaitze ziguen gure launek? Que quiero destacar hoy. Mascarilla, mascarilla y mascarilla. Txertoa eta txertoa. Sartu behar dago otegi. Beitu, behar zan. Diego Un Marino. uso amarillista, sensacionalista de la enfermedad. Un deseo descarado de mantenernos a todos obsesionados. Peter. Peter, zea? Gasteiztarra. Gasteizkua. Irlandar gasteiztarra. Ai, ze poza. Zortzazu. Oio. Apa. Kane. Apa. Todo, esto. Zakaste. Hori da Iruña, ez? Iruña. Bueno, esan berra dago, gu agertzen ginen plazatan, eote zala erantzun bat, jendiana, baitare, de repente, botatzen zizkioela, kristonak. Osea, ez? Ta guk, gonbidatzen genitxun, etorri hemen abazio gurekin konpartio mikroa, edo gutako bat, juten zan pertsonan gana oso ameno zuzka, etortzilo, ez, bizi ginean garai hortan, ez da? Eta jute ginean, eta behakin izketaldi bat euki, eta nahi bazun gonbidau. Osea, beak pentsatzezun hori izatea. Ez? Osea, hortan eguztet lan politxein genuna, zeratik handa espazioa zabaltzen genuen, belarriak, bat bertaratu, pertsonai, edo gonbidau, edo, ez? Osea, ez esan guk hola pentsatze dugu eta beste zerre ez dago ez dakaleku ikan. Ez? Guk nola pentsatze dugu. Berak erabaten, nik beste baten, da hone beste bat. Pedro izango da. Por ser efectivos, baratos y en muchos casos no patentables. ¿Qué está ocurriendo que no se nos revela y que se nos dice que no obedece a nada legítimamente científico ni a que está mejorado? Y si la economista nos revelaba. Lo que está ocurriendo es una crisis política, económica, sin precedentes, un manejo desde la sombra con un pretexto sanitario. Plataforma Vicenta. ¿Qué coño de sentido tiene esto? Nos estamos volviendo locos en la medicina y nos están cambiando la medicina. Hoy día, en la medicina, en concepto y... Debate zientifiko ja, baina 2020ko abenduan izan zan, debate zientifiko hori egina zau. Hau itxo, zein dau? Izaba ditu. Hau izan zen, aipagarria baitara, izaba, ez dakit iruditan Igual, aztengo, igual. Baina... Josebak estampira ideno. Ez, ditu, pasatu behar. Izaba, izan zen oso osea, ze gure estenatokia zen grada batzun azpilan, eta orduan hitzaldia ematen Jon Ander Etxebarria zen, momentu hortan, eta hangoitik agertu zian hauz batzuk oso modu konfrontatiboan esaten nahi zana, eta gaina, hola, zan oso kuriosua, ez? Ze handikan, gainetik, indarra zeuken esateko okurtzen zitzaiena. Porque no tienen la base para respaldar lo que están haciendo. Por favor, ¿cómo podéis decir eso? ¿Perdona? Es una falacia. Que eso es otra falacia total, igual que la que estaba comentando antes esta persona.
Es que y nosotros, la sociedad, confiamos en esas instituciones pues por una serie de razones. O sea, no son un ente etéreo que se ha generado ahí y que nos engaña y nos manipula, no. Es que eso no es así. Y entonces, yo no puedo estar todo el día pensando, pues estos me engañan, qué conspiración. Para eso hemos articulado mecanismos en la sociedad para hacer eso. Y para eso está, pues yo qué sé, la consejería, la OMS, que hay errores, sí. Pero, joder, no sé, es lo que dicen ustedes al contrario, ¿eh? Es que incluso yo creo que hasta Iker Jiménez estaría de acuerdo con ciertas corrientes oficiales. No entiendo, de verdad, ¿eh? Como, no sé, supongo que todos los organismos cometen errores, ¿eh? Pero esto pasa con lo de siempre, ¿no? No sé. Muchas gracias. Orduan, gonbidatu zitzaien ez etorri eta eztabaida bat iriko du hemen. Ze hau, zekit medikua esan edo farmazeutikoa edo... Hola, zerbait zen. Zientzia, arkitekto bat eta mediku bat uste duzila. Eta orduan, esan zen, etorri eta ez, jokau zuen goitik behera, bai, protesta hortan eta bueno, ba... Harrika goitik behera. Harrika goitik behera. Eta ikuste zenun gizartea nola da honez. Behitu berrian begileta eta esatia behitu ni ez nago ados, zuk esatezunakin, ez? Baina errespetatzea ditut. Bai? Baina jarrian nahi zure aurrian eta itzein eta pentsatzeten ezan. Baina Joseba hio zan. Karo, mikrua eramantzan gora. Guri iesean zebilen jendea. Eta gu geunden jendearen bila. Esateko zeukana esateko. Baita kristonak esan ebazituen ere. Mikroan zeon. Hori oso interesgarria zen. Hori gertatu zen arregan ere, nire esan dugun bezala. Eure gu kanporatu nahirik eta guk hitza eman nahirik. Hoi zen gure ekarpena. 52 zea plaza horietan, 21 egunean, 50 bat islari gure aldetikan izan zian. Eta gero plazan batematek nahi balimazun betizun lekua. Hortako zen. Salbuespenik gabe. Hori zen. Hemen atarratzen adibidez, prentsa edo komunikabidean inguruko ze izan zen, ez? Iztokia, ez? Azkenian batzuk izan zian osasuna gehiago, gai ezberdina bezala jorratu zian, ez? Eta, bueno, komunikabideen are interesgarria, ez? Bai. Eta, bueno, hemen dago independente medio digitalari omenaldi txiki bat egin nahian. Egiten ari diren, ez dakit, despliegea, egiten ari diren aurrera pausoa, azken urte honetan izan da esponentziala, hazkunde esponentziala. Erosi dute dena, goiti bera, erosi dituzte iritzi guztiak. Orduan oso garrantzitsua da proiektu honek aurrera jarraitzea, hemen Euskal Herri mailan eta euskeraz altxor badaukagolako independentearekin. Kuriosua da, sinistarazi digutela, inoiz baino askeago gehala, ez? Inoiz baino preso gaituztenian, ez? Iritzitan, gure mugimendutan, gure erabaki guztietan, gure entretenimenduan ze aukeratzen den, ez? Ze lotuta da ondana eta ze iritzi dakan jendeak, ze askerean. Eza bai, bihurtu dute, eta baietza ezetz. Osea, eman diote irauli dute, kontua. Hau non da? Dona Paleu. Dona Paleu, hemen euskera, Pakok emandako euskera zea bat, ikasgaia, eta aldameneko gaztiak nun parte hartu zuten, eta azkenean egunak daneako ematezun. Oh, maule! Etxeko pare. Etxeko pare. Hau zela Elizondoa. Beitu. Elizon eta... Beitu. Gure Nikole.
verdad que Carmen. no es una vacuna. Y cuando tú vas al médico y no te encuentras bien y te dan medicamento, haz una prescripción médica, aunque sabe su número de colegiado y su firma. Ze gaizki entzuten den, Aquí no se pregunta, se vacuna la cosa de todos. Honen kontua. Preskripzio hori gabe ematen nahi dela. Sí, el bajo se escucha muy bien. O sea, no hay ninguna prescripción. Esta volúmena sexy, igual, están petando un poco. Igual. Patatavirus. Hori Pedro, kartelatzen. Leitza, bera. Miguel. Hemen Kristinere izan zen. Kristina. Hau ja, ostorne. Aha, bai, guau. Baiona, Biarritz, bukatzen. Aha, elikadura matzen. Irun, azkenengo plaza. Hau izan zen, konturatzea, ba. Konturatzea ez gala zuen, konturatzea. Hemen egin dikentzia, maskarilla egin da. Carlos. El momento, Carlos. El macarro. Esta es la herramienta que yo uso para abrir arquetas y sacar la mierda que tengan dentro. Gaina. Carlos jarri zuen hor el punto macarrilla de plazas plaza. Bai. Hildo. Niños, esto sí lo podéis hacer en vuestras casas. ¿Conviene? Todo familia. Eta, hori benetan gertatu zen, nik ez esartu, Altzuarten bertsoa. Altzuarten bertsoa? Nik ez esartu. Utziko, Da, nondik atera da? Zul jarri zenuten, no? Hori da, baina hau aurrez grautako bertsu dago. Osea, que megafonetik atera. Ez gure bidean Mikele jarri zituen pare bat bertso oso onak, horiek erreskatatzea hona litzake. Osea, nik ez esartu hori, Berez bai. Euskaldun izatea sentitzen dut lotxa. Telebista txikitzen eta altzuarten bertsoa. Eske mundiala da. Bikaina. Utzipakean erara hartzen dek, kamisetan. Ba, eske Carlos eta urrik nazan. Inezture bihurtu da nere. Oaindikan ez teu aipau, antzau da aitor. Oaindikan ez teu Nere maskara aipau. eta laba gertze di hortik. Laba, bai. Txikila. Zeure alaba? Txikila, bai. Morenatxua, hor zegoen. Ba, ez teu aipau, baino plazaz plazaren ideia sortu, antolaketa bilan jarri, eta 3 astetan abilau ginen, ze ikusi izan interesgarria zala, Donostira zetorren urrengo manifestaldirako indarra biltzia. Eta horregatikan izan zen, ustailak 3an hasi ustet eta ustailak 24 arte, manifa bezperan bukatu genuen Irunen, eta hurrengo unean Donostin ginen manifestazio bat. Ze maiatzean izan zen lehenengo manifestaldia Gasteizen, eta horrek izan zuen olako mugimendu handi bat, ezer-ezetikan 3.000 pertsona elkartu ginela, komunikabideak ez zuten inongo aipamenekin, noski, hartaka ez geha existitzen, baina gu existitzen ginen, eta bueno, plazaz plazak berriz olako olatu bat ekarri zuen, hurrengo manifestaldira izan zara. Hori aukera. Baina, gure oso da, manifestazio horren aurretik, zegoen, Sahara tarren aldeko konzentrazio txiki bat, esan jende askori bildu, hori bai agertu zen komunikabideetan. Da, ostean guz hartu ginen, eta 3.000 pertsona bilduatik, eskenun espero 3.000 pertsona biltze ginen ginera. Alaxe. Ezkin agertu. Hori Virgen Blankan izan zen, hori nintzen gogoratzen. Hori izan zen Gasteizen, eta Sahara horiek ez zian egunea iristen, hamarnaka batzu zian, eta horiek agertu zian komunikabideetan. Eta Sahararrak agertzea primeran, zor zaie, baina kontxo.
Ezen, 3.000ko manifestaziorik ezen Euskal Herrian espaldiko urteetan. Bai, ezan ezer esan. Hori, bueno, lehen aipatu duen harira Arriagan gertatutakoa, hori, mugimendu alternatiboekin, ze bermea dauken, zen bai mugimendu, interes bat dute. Gu izen gara alternatiboen alternatiba. Bai. Ofizialismo eta alternatibaren alternatiba. Hemen Donostin gara, manifan. Bueno, diskak sortu dira, hemen musikariak, musika grabatu da. Eta, gasa. Bueno, herria edo. Herringoa. Ezin dugu ez hori, Ezin gertatzik? Ja. Gaur egun, itxuda ona, Horrek kolokan agertzen du herria existitzen denik. Agertzen espada. Zertu gazetan egizan dugu. Horrode baita Mikelen, ire patoren eta bestea Silveiraren bertsoak. Bertsoak oso izan zen bukaera bat. Hori YouTubeen zentsura zuten. Arion modu txera. Nuen pato. Hau jardinetan hor bai zenean. Bitte feliz. La diseñea. Entre todos estamos derribando este muro. Se está cayendo a pedazos, chavales. Orma, oye, guztiak, bera, arrakala gara. Ira, hormetan, somos hiedra en la piedra. ¡Opa, Donosti! Mi esker! Lehen aipatu du, baina abeslari, antzeslari, kulturgile... Hau isek biluzien. Profesionalak, baina ustez ez ezagunak eta beste asko, zian profesionalak izatea hiltzen, zezke ez euken tokirik. Da, prestau egin ziren. Da beste asko. Ezke... gertaera da, bueno, nire esan dut, ezke txertuen gaia, behikuntzaren gaia barrenian, da dagon tabu eta dagon gauzarik zailena edozein aipamen edo edozein kezka adierazteko. Hori da doktrina bat ezin dana dudan jarri, ze umeak jaiotzen dian momentutikan ematen zaien sustantziak dira. Eta horrei esker bizi iraundu, gizakiak, bla, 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 guzti hau, hain ondo josila dago, eta faltzua da, non honen inguruan, eta osasuna eta gure jendia maitiak, ezinezkoa da, orduan, kulturgileak, edozein pertsona, baina kulturgileak bai, zerbait aipamen bat edo horako mugimendu batekin bat iten bali maue, beren soldata, beren kontratuak, gelditzen dira, ze... Baina, hortaz, oso jende gutxi hurbildu da gugana, gu bezala ibil direnen gana, gutxienez esateko zu existitzen geha. Ze, publikoki agertuko, baina horrelako zerbait gertatu izan bazen, nitaz kanpo egoera hortan, ni juningo nintzen esaten, ni ere, hemen, presatara etorri da, jendea esan eskoa, ni bakarrik nengon da, eskerrik asko. Baina, erreferentzizko jenderik apenas inor hurbildu da. Ez da esatera, egun hon, hemen nago. Ez da agertu inor. Oso esanguratsua, herri honetan. Baina beldurra ondila dagolako, erabatian da, konstiente naiz o ez naiz konstiente. Baina konstiente naizenean ze trampetan bizilan eta ze gizakia damakilen gezur bola hau, hori argitan jartziak, nire bizimodua aldatu lehike guztiz. Baina ez argitan, ilunetan, publikoa ez den moduan esan, nortzu zeate, zertan aizate, segu jaso ditugun kalifikatiboa dira,
ultraeskuindarrak, espainolistak batzuntzako, eta abertzale frustrauak besteentzako, bi muturretatik. Osea, oso jende gutxi hurbildu da, esan ez zu, ni naiz fulano edo mengana, eta hemen nago, eta ulertzen dut, eta eskerrak edo kritikatu, baina agertu, da esan, herri hontan, basamortu hortan agertu den jende bakarra, hoiz izan da. Eta inor ez da agertu, erreferentzizkorik apenas. Neurri baten hau gertatu dut, ez? Beste horiek dana. Kapauta dira. Bai, egin dute geldi danen gizartie, ikusi, orduan sortu da, orduan hartu da. Eta orduan horrei buelta emateko, denbo asko berko. Eta horrelako lana egin behar, pixka bat. Eta ero, hausardi pixka behar, bizitene bizitzeko, eta hori galduta kenak, zer gertatzea, benetako gai baten aurrin, mutututa. Hori da. Mutututa, ezin itxein. Eta gure buruan jabe geha, edo ez, ez? Edo ez. Nik nire ardurapian ezateitu nire gauzak, ez? Edo ez. Nik hori askotan esan dut, ez? Jende asko topa dugu bidin, honek etxeke kultura handik eta, baina hartu ditek, kontura ditek. Makume bat akordatzen honi, bilkurak eta antolau zean, herrien, eta he visto el cartel erdalduna eta yo no ando con el móvil y esto, pero para mí que ella decía que era mentira. Y mi hija se vacunó y desde entonces está mal y ya estoy yo. Hare kontura dut esan, emakume ere, ja, hiru hamar urte inguru eta, ezatek, bitxo, honi txoa bezartu? Hori, Asier Galan da, es un doctorado en biología. Taka kriston kurrikulum eta esate du, bere gremioko eta jendea eta ezagutu duna, gero eta kurrikulum altuagoki, gero eta gehiago sinestu dena. Eta konturatzen diren gutxi horiek, txiton. Hoi da, herri honen argazki tamalgarriena hori da, eta esan dugena, guztiz horrela dek, baina zertan egon gara aspaldiko 60 urtetan? Zeri ekiten, bigarren hirugarren mailako kontuei, zeren momentu kritikoenean, denak zeuden ados. Da honetaz ez dakit jendeak, edo ez du jakin nahi, ze traizio dagoen horren ostean, erreferenten aldetik. Esker, eskubi, erdi, eta dena. Alde guztitatik. Zenbaiten zat, niretzat hau izenoan, nirezenean, niretzako arlo guztietan gezurriak zenek, eta gezurroia dituk nagusi. Erdi egitik baina nagusi. Orduan, hau gertazan nien, dana barru da, otzentzinen bate, Pako, zer dek hau, baina nire nola, balde ikera hau, ze pasa eta, ja, sartu zutela hori, orduan mentiratzen hasi ez. Onja basiket, ez da hola erratuta, hain okerrez nahola, hori diok, eta orduan bauan gauza da zanet beti jok, lehertuek, ez? Grano handi bat zeban eta lehertu indik granoa eta jende petatzen dik egila dela, ez? Grano horren, baina lehertu dek, eta orduan egiten dik gehiago, ziurtasun gehiago egin bizi, nahi bentzen pai. Bai, mesede. Mesede bezala. Egila laundu ito. Claro. Egila ikustezunean, gezurra nabaritzezunean da egila antzemate jozunean. Eta nabarmen ikusten dek, ez alten ahitzeitek. Rasudak, itzitin aldek. Hori bai. Baina? Ezin balima hitzein da beste iritzirik eman, baina diktadura baten gaudela nabarmen da. Eta nola jendeak etzun ikusten diktadura baten oinarripian ginala, ze hondikan jende sinisteu demokrazia baten bizi gara eskubila eta eskerra eta zea eta muturrak eta ez muturrak, baina iritzi bakar baten pentsatu baltzan, ze hortikan kanpo zehonez guztia, negazionista zan, zea zan, kanpoatua zan. Eta, bueno, lanetik bota ezin zenun estudiau, gaztiek ezin zuten estudiau, ez bazeuden txertauta. Osea, bultzatu zituzten txertatzea eta gaina gizarte baten normalian jendarte bizilena eta erantzun azkarrenekuen zein da gaztiak. Gaztiak beti izan dira gazte mugimenduak, ez? Zeratik handa bizitzakin lotuta daude haiek gauza iniziatiba berria dakarskile, bai, badao energia hortako. Gaur egun, danak ikasketa oso loratuak dituzte, eta eraberian ez dauke bizitzakin konektatzen dioen zentzu kritikori edo egi horrekin benetako lotura ikan, zatik handa, kieto parau gaztiak. Ikasketa handia zituztenak, akademiko guztiak kieto parau,
baina jubilauak, eta hitz egiten zenuen edo lurreko jendia edo hori, ze gertatzen nahi da guzti honekin? Arek segituan, susmua zun. Zenbat da, doktrinamendu gehiago. Irakaskuntza da doktrinamendua. Argita garbi. Medikuntza da, ez dut esango zer den, zer naiz ausartzen, baina bakoitza jarri desan, zer den gaur egun medikuntza. Komunikazio mundua da... Propaganda. Kasuriko berenean. Orduan, klaro, guzti horrek sortzen duen gizakia da... Ez da existitzen. Hagoin iritsi zaigu baitere, bertsotxo bat, Ibarrako Garik, idatzia, bilatzen dizkigu, Euskal Herrien zehar, danin gaude, aurrera bertsolaileak. Taura. Zamara, ensaio hori barik dara guzti hau. Guk denok ez du ensaio behin ere. Venga, hirugarrena eta azkena, jasone! Venga, dano! Lehen bazegoen beste papel. Fidelidad relativa. Lander? Bai? Venga, ba. Herritarrak nola egingo, berazten autua, herriak nola onartuko, hartalden patua, kazetarion pekatua, merke pagatua, iturri bakarra zauna, taberak irakatua, iturri bakarra zauna, taberak kutsatua. Orain berriro inartu. Bueno, hemen da gaurko plazaz plazaren bukaera. Baina jarraitzen deu. Bihar iparraldian barrena. Ta orain eskatuko dizuet, plazaz plaza izan da baitare esperimentu zientifiko kristona. Hor bideoan ikusten da, zuek hirurak ibili zinaten, teorian birusa horti zehar zegoela eta herri asko gorrian markatuta eta egun zinaten 100 pertsonakin. Dantzan, bazkaltzen, maskarilla gabe denbora guzti, besarkadak, dena. He visto hoy todas las plazas llenas, las playas llenas, y no de niños, sino de padres, de colegas, con las birras, con la paellita, de puta madre, con el bocadillo, haciendo la charla. O sea, no tenéis ni puta idea de lo que estáis haciendo. Luego culparéis al gobierno, o culparéis al otro, o culparéis a no sé qué. Cuando sois unos putos irresponsables, cuando nos estáis jodiendo a todos, sois puta gentuza. Sois puta gentuza, sois unos retrasados y por culpa vuestra tendremos nuevas oleadas que serán fortísimas, que serán una puta mierda, que luego la gente mayor, y no tan mayor porque está muriendo también mucha gente joven, sin problemas anteriores, es un virus complicado, es un virus jodido, y por ser unos irresponsables, unos egoístas de mierda, estáis jodiendo a todos. Y yo entiendo que hay gente que está jodidísima en casa. Y yo entiendo que es un puto coñazo. Yo también soy una persona callejera. Aunque me dedique a esto, me encanta la calle. Y me encanta ir con mis colegas a tomarme birras. Y a irme de fiesta, me encanta. Mukiren bat harrapatu zenuten, katarrito. Sintomak izan zian irriparria, bihotza pixkat zabaldu intzitzaigun, gorputza, tonu honian jarri zan, eta gero, pixkanekia lo ordu gutxi, baina hoxe, zango nuke. Punto, claro. Azerren bat edo beste gertatu zen inoiz. Baina, bueno. Baina koronavirusen aztarnaik, zero patatero, ez da? Gugan eugan... Denak beldurrakin etxean sartuta zuek 100 pertsonakin... Gugan eugan kriston abentaila. Guk bagenekien informazioa geneukan. ¿Dónde está la pandemia? ¿Dónde está? En la tele, en la prensa, en el sistema informático, en la PCR, en la PCR. Yo si me pongo malita, mamá, quiero que me
llamar por teléfono y que me vea el doctor sin mamita, sin mamita. ¡Agur! Gertatzen zenaz, eta gora bera guztitaz. Orduan, informazioa daukanak, lasaitasun hori dauka. Ubainekien? Ni galdeko honeko jendia egondikan, ze momentutan irentsi laiken, gaixotasun bat asintomatikoa izan laikena, eriotzera eraman altzaituna. Osea, sintomari gabe, ez? Aigeanian hitz egiten de una respuesta de infección de aguda, respiratoria aguda. Orduan, guzti hori... Bat badago. Bat badagola. Otro fake sida. Claro, baina hau molde berdina da. Testaje berdinetik dator, bai, karo, molde berdina da. Zuk zidaia lehenuotik ikertuta baldin badakazu. Ni hor guturatu dintzen, hasi zen, no, vamos a hacer un test, como el ELISA, o no la ditzen? ELISA. Ni hor, martxuan, no, esan zutenen gainera, PCR, no sé qué, esto huele a gripe aviar, a sida, a todos los fakes. Osasun arlun, dana jakin berra, baina bi joera, pixket, bizilekin konfiantza baten bizi, ez pentsa, bizilen baldao zerbait. Hori deabru daola pentsatzi bezala. Deabru guaituk, ez gaudenen batein bizilekin. Orduan, hor zuhiltzaileik eta legia botatzen da bilizin da. Jende izaldako ohartzen. Zeiri, hor kanpun dago, zerbait da, eta da... Bildurro hori sortzeko. Baina, faltzoki bat, osasun gripe zer da, gripedek gorputze egiten reakzio bat, hobeto jartzeko. Beste zer ez, gaixotasunek joera hortan egon bizilekin, edo bestea egon, besteak hartu dik aurre eta dik dana. Nik hor, pankartak eta gauzek eta egiten da, piniko aldet, ez diren bakuna guztiak hil omen dira. Zein egin du azterketa bat, ez dina bakuna hau, ze bat kontagia dien eta bakunatuko bai, baina ez da una bakuna baldao. Horregatik esatet da, plazaz plaza azkenin esperimentu bat badala baitare. Inorret segun txertatuta. Denok elkar besarkatzen, dantzan, erundaka pertsonakin ikusi da, etxeetan bazkaltzen denok batera, garai horietan esate zuten, nola esate zuten, el que no es del núcleo, hortik kanpo beti maskarillakin, con los que no están dentro de tu núcleo familiar. Zuek denbora guztien, ebiri zinate jendeak... Esto era núcleo familiar. Baina, zuen familia bai, baina, ebiri zinate milaka pertsonakin. Hori da kontzeptua, hau familia da, jazta. Eta, aprobetxatu nahi desateko, txertatu direnak, badaukala tratamendurik, sintoma horiek baretzeko, edo baita desintoxikatzeko eta berbideratzeko eroen osasun egoera. Horretarako hitzein behar da, eta ez da hitzik egiten, baina hau ere oso importantea da jakitea. Osasun gintzarekin ez dauka zerikusirik osasun sistemak. Eta ze gertatzen da, medikuntzaren historia ez duten ez ezagutzen sanitarioek, ze kendu egin dute asignaturantza karreran, baina 20. mendeko medikuntzaren eta zientziaren historia ezagutzea nahiko da, guk egin genuen bezala, ez egiteko kasorik agindu guztia, ze ziren gezurrezkoak egoera baten horrean. Horrek esan nahi du jende ez dela hilda, zenbat eta zergatik, hori ez da ikertzerik. Hori da giltza, eriotzak egon zian, baina zergaitik. Eta zenbat. Eta zein izan zen lehenengo olatu hortako zaharren eriotza tasa hori zergaitik izan zen. Umeen txertaketak adinezka jaisten juntzean nola eman zian eriotzak. Gauzak nik usteat jendia ez dagoela prest egila gordin-gordinik dan bezala onartzeko. Eta orduan ipuinak saltze izkigu eta guk epuinak erositen ditugu, horrekin lasaixo egiten deunlo. Baina benetan egila nahi dunak, badaka, baina aurrean. Oso modu argilan emandalako denbora guztiontan.
Baina heriotzak nola egon zian hor tarteko, ezin hitzen. Detalle... Traumatizatua jendea. Traumatizatu. Guztiz. Eta 4 urte pasau dira. Eta guen gaude kaltetutakoekin harremanetan. Kaltetuen, hildakoen familiak, izugarrezko kaltea jaso dituzten pertsonekin kontaktuan, zoritxarrez gutxi dira, ez dira osartzen edo ez dute nahi. Txertzen ondorengo kalteak. Baina, horrek baiestatzen du zoritxarrez, oso zuzen geundela, asmatu genuela unetik egun, eta hori da beste esperimentu zientifiko ukaezin bat. Haikik ezin dute ireki eztabaidarik gaur egun ere. Hori da kontua. Umeen hilkortasun tasa nola iodan, hori gazteena, bat izan esan nahi nun. Gazteena, Hori, hola gertauta, gazteak, umeak eta gazteak herrianak dira, danonak dira. Ez dira batek erditu ditunak bakarrik. Esan nahi, ze gertatzen nahi da, horrek sortu berko luke kezka handia, kirolariak, 40 urte deun jendia, 15-20 urteko jendia, bapatian eiltzen nahi da, bapatian. Eta zergaitik. Eta hemen, karo, hain barnerauta daukau, virus eta bakterioen inguruan kontatu dizkiguen hainbat mito gezur hain sartuta daudenak infekzioaren teoria eta guzti hau, azkenian osasuna gerrate bat bezala irudikatzen da, eta etxaia eta atakau bertzaio eta zea, eta hau dana da gure gizarte kapitalista honen eta bere buruaz beste egiten nahi dan gizarte baten osasuna ulertzeko molde bat bakarri da. Eta jendia, hor dago. Orduan, ostras. Ni galduko nintzake hori, ze gertatzen nahi dan gure herrietan, gure gaztiekin, eta gila esan denekin, baina heriotzak zerbait esnatu beharko zigun, eta kaltiak txertaketa eman da gero, zenbat jende dagon minbizi ikaragarri edo azelerazio handiekin, edo osasuna arazoak, larriak, baina ez dituztea adierazten. Eta familiak ez susmo bat eukin laike, baina inoek ez daki nola ipau abertze izan ziteken. Nik azkena esangoet. Izte juteko nahi zutela esan, Bai. Musika banda baten, instrumentu danek, nota bat edo bukaera bat iteko txin, pon, zuzendari bat egon behar du. Mundu baten, egun batetik bestea, jendia etxeetan sartu eta ateak izteko zuzendari bat egon behar du. Zuzendari edo lantalde bat. Hau da, munduak badu gudanontzako plangintza bat. Ez digute galdeu nahi deun edo ez, baina beraiek aurrea da makile. Eta plangintza hortan, batek etxe bat kudeatzen bali madu, hainbat arlo behiratzen ditu. Osasunian zer, ekonomian zer, harremanetan edo politika mailan zer, hainbat gauza. Orduan, bizigea momentu baten, nun oso biztan daon, zuzendaritza bat hor dagola, plangintza bat hor dagola, eta gaina plangintza hori egin dute gure karguek onartzia, ez dakik ze preziotan, baina aurrera dijua eta pandemia izan da, hortara burua makurtzeko oso aparatu importantia, beste asko jarraitzen nahi dira, hau ez da bukau, jarraitzen du, beste estenatoki baten, beste gai batzukin, baina hemen gaude eta hortara esnatziare garrantzitsua da, ze bestela ez dugu entendiuko nola gertatzen nahi dian gauza guztiak. Zerbait gehiago esan nahi? Nik eskertu nahi dut, izan genuen laguntza guztia, Gasteizko taldea, Jontxu, Leti, Lu,
plazaz batzutan, plaza laguntzen ziguten beste, bigarren mailako presentzia zutenak, zuk esan duzuna, enlace, lotura, ez dakit, etxeak zabaldu ziguten jende guztiari, musikari guztiak, izlari guztiak, eta 1000 jende, nolabait, momentu hortan, bat egin zuena, sare bat sortzeko, inpentsadan eta inolako planifikazio berezik gabe, eta emanetik. Ez dut hor dagoela irten bidea eta ikasbidea baita. Eskerrik asko denei. Vale, ba. Vale, negura. Y bueno, vamos a dar paso a Plaza. Paco, Idoia y Joseba, que andará por ahí. Sois unos héroes. Aupa Irun! Arratzalde on danoi! Hau poxa! Poxa eta bipsi poxa! Abentura izugarri bat izan da, 21 egunetan, 42 plaza. Euskal Herri osua zeharkatu deu. Hemen nahiko nituzke egila zan, gure dozena kuadrilla auki deuna, nirekin nahiko nituzke, oseak etorri laik ez du hemen bai. Porque auki deu komando bat oso gertu, Leti, Iban, Lu, Jontxu, Jon, Lander, aztuko zaizkit, baino Marijo eta beste pertsona asko egon diala karabanan gurekin etengabian. Bueno, arratsaldeon. Yo no soy una persona así como de muchas palabras, prefiero expresarme a través de la música y bueno, he estado compartiendo estos días bonitos con ellos, no he estado en todas las plazas, pero bueno. Deciros que para mí ha sido una experiencia de aprendizaje sobre todo y al principio pues como un espacio donde me he podido sentir a gusto y expresarme un poquito, ese ha sido ese espacio. Plaza no somos nosotros, estamos nosotros hablando del micro, pero en realidad yo quiero transmitiros que Plaza sois vosotros. Para que alguien lo pueda llenar de todos esos recuerdos mágicos, de todo un año de recuerdos bonitos que van a llegar. Entonces, pues, estoy temblando como un flan. Pues tiembla, que de eso se trata. Y contaros que ha sido una experiencia el Plaza, vamos, increíble, con un movimiento fantástico y me llevo muchísimas sensaciones que he vivido, muchas emociones. He conocido a gente fantástica, de verdad. Cuando tú te creías sola y no estás sola, hay mucha gente, estoy temblando un montón. Bueno, sin más,